Aupa berria lagunok, Kaixo Gabon. Gaur egun handia izan dugu, biok. Gaur izarren eguna izan dugu. Izarren eguna, espero genituelako batzuk eta ez ustean agertu dalako beste bat, Imanol. Bai, hemen ikusten zuenez, Olimpiak estadioan gaude. Ez eta kamar igual pixka terreta dago, ikusi ezazuen hobeto lortzen dugun. Ez da oso ikusten. Eta ondo ikusten. Ikusi, hemen komentarista lekua. Hori da. Bueno, sineste guzue ikusten da. Bueno, nik uste sinetxuk ikustuela Olimpiak estadioan gaudela. Orain askoz ere zalaparta gutxiago dagoela, zeineko orain dela 10 minutu ze ikusi dugu, Imanol? Ikusi dugu nola Usain Boltek 100 metroko finala irabazten zuen, marka txukurnatekin, 981, Chris Galdinek ez du hartu du, finalerritan oso itxuron amandu eta bazirue munduko errekorra hobetzeko kapaz izango zela, baina finalekoa ez da inona izan, 981, kriston sekulako marka da, baina bueno, erakustaldia eman eta jendea erotu egin du, inork ez du erotzen jendea Boltek adina. Kontua da, denok Bolten zain geundela, baina aurretik 200 metroko finalean gertatu dela inok esperotzun gauza bat. Bai. Azaldu da Herberetako Hego Afrika garkatu mutil bat, Van Niekerk, eta egin du sekulakoa. Eta sekulakoa esaten dugunean da, sekulakoa 1989tik Michael Johnsonek zeukan marka 200 metrokoan apurtu dulako mutil honek. Apurtu ez, txikitu indu. 15 kendu dizkio, hori halako marka batean sekulakoa da, berak ere ezin zuen sinetxi, bukatu dunean, ezin sinetxita zegoen, beratu du marka, harrituta zegoen, etzekin nola reakzionatu, izoztu eginda, etzukan ez, nik uste berak ez zuela espero halako markarik, ez da? Nik ere uste ez, eta espero ez zunena beste bat zan Boltek, ez dugu izango festa izorratu dionik, baina protagonismo zati txiki bat behintzat kendu dio, Nik uste nuke Baniakek ez ustean sartu dela Bolten festan, ez da? Hori da. Eta gero gaur ezagutu dugun beste izar bat, eta hau etzan ez ustea, izen horrekin zetorrelako jokoetara. Simon Biles, kapritxoarekin genbilen, ikusi nahi genula, ezin gara hemen joan ura ikusi gabe, eta goegen espresuki horretara joan gara gimnasia artistiko pabiliera, eta nekoitz, haze bi jauzi ikusi ditu. Haze bi jauzi, ze urrea nolako lortu duen, ze erraztasuna daukan, ze altuera hartu duen, Paloma del Rioren pare jarriko komentarioak egiten. Nik badio txut, bakoitza bi jauzi egiten zuen, eta niretzat urrea eta zilarra behar ziren, bi jauzi honenak bereak izan dira. Holaxe gozatu dugu, eta gozatu esan edo, goxatu ere bai, goiza ez talako ondo hasi guretzat, ez dela Nabasku eseke maratoian harrek ere txiki inda bukatu du, etzan harritzekoak, gu komentaristen lekuan egonda nahikoa izardi eta nahikoa lan izan duguan egoteko eta irauteko, pentsatu 42 kilometroen bar ditunari zer gertatu dakioken, berako 23. arte eutxi dio, hortik aurrera zein izan du esan digunez. Gero kronika bukatzeko atxaldean Espainiak Angolari irabazi dio eta final horrenetan Frantziaren kontra jokatuko du, partida beroa espero da, iaz munduko txapeketan Frantziak gol bategatik, behin denbora bukatuta zegoen penalti bategatik irabazi zion Espainiari, partida oso beroa izan zen eta seguro partida hori gerrat izango zela, baina bueno. Hauxe izan da gure bigarren igandea, beste bakarra galdetzen zaigu, Imanol? Igandiak hemen beti dira hundiak, Hemen igandeak handia dira. Igandean igandeko jantziarekin etorri behar duzu. Gure betiko agurra, todo ben, Imanol? Todo bon.